Gabon familia, Gabon danoi eta ongi etorri aurtengo egun zoragarri ontara San Prudentzio bezpera magiko eder eta zoragarri ontara, kaixo danoi, iake 27 gaurkoen 11 eta 30 praktikamente ja, eta ze gitxino balta jakun entzuten duzu, danbor soinuek egun importantia gaur Gasteitzar darentzako, eta ez gaur bakarrik bixar badakizu Armentiako zelaietan egun politxak agula, neu jugo naz, ez dakiz zeus egingo dozu, baina planazo bat da, eta Euskal Herrixak, oin momentuen, duda txiki baka, Imanol Artola, zeuk neu moduen guardazulakarri oso ala ez, Gabon. Gabon txurru, zer esango dizut, gaur zeruari begiratu bat eman besterik etzegoen, arratsalde partean zenolako traza hartzen ari zen ikusita, guardasola hartzeko. Zeure moduan ere, estalkia eskutan dudala etorri naiz, gaur Gasteiz aldera, hementxe arratsalde iluntze partean, euri zaparrada desenteak bota ditu, orain ateri txura hartzen diogu, ea horrela eusten dion txorru. Eta ikusten duzuen moduan, gaurko San Prudentzio bezpera honi gelditzen zaizkion 27 minutuotan, oholtza gainau, Provintzia plazako oholtza gainau, Foru Aldundiaren eraikin dotore horren aurrealdean kokatuta dagoen hau, hasia da, ondorengo minutuotako protagonista izango direnekin betetzen, eta eura kokatzen ari den bitarte honetan, guk iragarki tarte txiki bat egiteko gure tarte hartuko dugu, eta bere alaxe izango gaituzue berriz ere, zuzenean, Gasteiztik San Prudentzio bezperako azken minutuen berri emateko. Oraintxe arte beraz. Erretre eta doinuak ari garen zuten jaun Andreok. Okerrak eta ametza elkarteen eskutik. Honekin txe mandiote hasiera esan dugun moduan. Okerrak eta ametza eta okerrak elkarteek. Gauerdira bitarteko euren saioari hor ikusten duzue. Bi elkartek osatutako musikari, danbor jole, upel jole, kantinera taldea, guztiak ere ongi asko kokatuta. Hasi da euren aurtengo 2026ko San Prudentzio bezperako ekitaldia, hoi bezalaxe bi elkartek batera erretre eta doinu tradizionala eskaini digute, eta hemendik aurrerako doinuak txandakatuz joko dizkigute. Lehendabizi, ametza elkartea hasiko da, San Prudentzio martxa eskainiko digu, hortxe da.
Hauxe dugu, erretretaren ostean, lehen da bizi Ametza elkarteak eskaini digun doinua, San Prudentzio martxa, gogora ezagun Ametza elkarte historikoa dela, ikustu ere Ametzaren eskutik hasi zen nagusiki hemen, orain 51 urte danborra jotzeko ohitura, eta ikusten duzue, orduko hartan 1975ean modu xumean hasi zen mugimendu hura, orain erabat indartuta eta errotuta dago hemen Gasteizen. Orain ikusten ari garen hau atarikoa da, Ametza eta Okerrak elkarteen eskutik ikusita entzuten ari garen hau, 12etatik aurrera gainerako elkarteen txanda izango da. Orain bigarren doinua, hasierako erretretaren osteko doinua, Okerraken eskutik entzungo duguna. Ea ba, zein eskaintzen diguten, hortxe dira gorriz jantzita, Okerrakeko kideak. A las 3 de la madrugada. Goizeko 3:00 oraintxe entzun dugun doinua Okerraken eskutik, eta Txurru, alboan baduzu protagonistaren bat, ezta? Protagonistak olan pluralian, Imanol. Hemen etorkizuna, Gasteizko etorkizuna, hemen dakaulako, neska, kaixo, Gabon, ze moduz? Ondo, oso ondo. Ezagoztezue, bixar jai dakazuela, ze plan dakazue, Armentiako zelaietan editzeko, zeingo zuen? Bueno, gaur gauean aterako gara pixka bat, eta bihar, esnatzen garenean joango gara kanpetara, eta aber zer moduz. Oso ondo imaginatzen dut, baina, karo, nik ez nekizan, baina dakazue, aste guztixan jai. Bai, aste guztian jai. Baina ez dozue falta montatzen eskola, ikastetxia, ose? Zer daukagu justo bueltan asterketa bat, Silvia Borge. A ber, itxoin, dakazu asterketa bat, urrengo astian, globala. Esan ustezue, inglesekue. Zein da zeuen ingleseko iragazlie? Silvia Borge. Silvia, aproba iezu mesedez, gitxenez, 8 bat. 1, 2, 3, eta opa Gasteiz. 1, 2, 3! Opa Gasteiz!
Aupa Gasteiz eta aupa zuek bai horixe. Ametza elkartearen ere serkiari gara entzuten. Hauxe, esaten genuen bezalaxe, Ametza elkartearen ere serkia, gauerdirako oraintxe 17 minutu terdi falta diren honetan, hor ikusi dugu danbor nagusi lanetan Isidro Mari Urtzelai, berarekin batera Santiago Fernández, eta hemen ikusten duzu, Probintzia plaza jendez beteta, ateri dugu une honetan, eta hauxe, Raimundo Sarriegiren diana, hemen Gasteizko danborra bezala ezagutzen dena.
Esanketen genuen moduan, hause izan da Raimundo Sarriegiren diana, hemen Gasteizko danborra da bezala ezagutzen dena, Okerrak elkarteak eskainitakoa, Arturo Laserna danbor nagusi zuzendari, Upelen zuzendari berriz, Fernando González de Garibay. Eta hemen ikusten dituzue guztiak ere bat eginda argazkitarako, agintariekin batera, hor ikusten genuen Ramiro González aldun nagusia, eta adi, une batetik bestera, Ametza elkarteak Isidro Mari Urtzelairen gidaritzapean urrengo doinua eskainiko digu eta. Ea bada, agintariekin batera barri dut. Debako martxa, Pablo Sorozabalena. Debako martxa zoragarria Pablo Sorozabal Maixo ondiak idatzirikoa. Oraintxe gaubertirako 5 minutu falta dira, txurru baduzu beste norbait alboan, ez da? Nik ez dakit hori baten kontaun otzun, baina neukamen, neure magistritzako praktikakin itxun, Arantzabela ikastetxen bere momentuen,
eta Maiur eta Maia, bertan egu esan bueltaka 6. mailan, kaixo bikote? Kaixo. Zitzan bueltak, madre mia. Bai, hemen aurkitu gara berriro. Bat magisteritza ikasi zinun zeure kasuen, zeu psikologia. Hori da. Eta gaur hemen zauzie. Bai. Bueno, ze martxa, ze plan da kasu gaur egunerako. Bueno, orain festa, eguraldiak ematen du utziko digula eta lagunen urtea ospatzera. Guardazula karri dozu, ezta? Bai, arratzaldean. Lagunak hor dauz, grabatzen, hola, Bai, kaixo, bai, Bai, grabatu. Eta bihar ze plan da kasua, Maio? Bihar eguraldiak usten badigo igoko gara talo bat hartzea eta ondo pasatzea. Izango dugu bat eta iruta aupa Arantzabela. Bai. 3, 2, 1, aupa Arantzabela! Hori da umore hori, eta umorearekin eraberean okerrak bere ereserkia eskaintzen. Ari. Okerrak elkartearen ereserkia horrentxe entzun berri dugun hau, eta adi gauberdirako minutu terdi pasetxo besterik ez da gelditzen. Ez dakit ba, ze eskaintzeko asmoa izango duten hemendik aurrera bi elkarteek, orain itxiro batean ametza elkartearen txanda litzateke, baina esan bezalaxe, 12ak bitarteko tartea dutela jakinik, ez dakit pa, ze asmo izango ote duten hemendik aurrerako doinu eskaintzari dagokionez. Hasi, Gasteiz baltsa da hutxe entzuten ari garen hau.
Amaitu da, 1-2-ko Balsau Gasteiz. Balsa izenekoa, oraintxe gaueko 12 eta minutu bat pasetxo dira, eta euren saioei amaiera eman beharrean izango dira. Hor ikusten dugu Isidro Mari Urtzelai, zuen irudietan ezkerretara betaurreko duen gizona da. Ametsa elkarteko buru, orain okerraken txandalitzateke, baina ikusteko dago zer egiten duten. Hortxe ikusten dituzue Ametsa elkartekoak, Ametsa Zuaitzaren irudia hortxe bularrean jarrita dutela. Elkartearen irudia da horixe, eta esandakoa, ez dakit, zer eskaintzeko asmotan izango diren, denboraz justu xamar dabiltza. Errenteta, hasi bezala bukatu. Hortxe da bi elkartek eskaini duten doinu aski ezagun eta tradizionala, erretreta. Horrelaxe hasi dute euren saioa, amaitu ere halaxe egin dute. Erretretak ere badu bere letra, txuntxunarekin turuten doinua, gure zaindariaren eguna. Arabarrok egun honetan elkartzen gara alaitasunez ospatutzeko prudentzio jaia, gure patroi handia. Horixe erretretak dioena, eta hauek programaz kanpoko kantuak, okerrak eta Ametsa elkarteak eskaintzen ari zaizkigunak. Ez dugu aipatu, baina bakoitzak bere fanfarrea ere ekarri du. Ametsari dagokionez izen berekuak gasteiztarrak dira, eta okerrakek bihotzetarrak, hauek ere gasteiztarrak, eta hor ikusten duzuen nola ari diren holtza gain horretatik erretiratzen bi elkarteak. Izan ere, laster batean gainerako elkarteak, Gasteizko gainerako elkarteak izango baitira bertara igo, eta San Prudentzio egun hasi berri honetako doinuak, lehen doinuak eskainiko dizkigutenak. Erretretari ari gintzaizkion erreparatzen, eta erretreta noski hemen Gasteizen eta Arabar herrialde osoan zehar oso maitatua, kutxuna eta ezaguna den doinua da. Ez da ez gainera atzo goizeko kontua. Historialariek diotenez Gasteiz harresiz inguraturik zegoen garaietatik letorke erretreta jotzearen ohitura. Garai haietan harresiak zituzten hirietan gordetzeko jotzea egin ohi zen, gauez barrura sartu eta ateak ixteko. Horixe litzateke erretreta jotzearen jatorrizko zentzua, eta errepikatzearen berriz itxura guztien arabera jai egunetan behin soilik jota herritarrek jaramon handiegirik ez egitetik letorke itxuraz. Gaur hemen jendeak ere ikusten duzue, ez duela erretiratzeko asmoa handirik. Okerrak eta Ametsakekoak bai ari direla erretiratzen, baina hemen festak hasi besterik ez dira egin. Eta Txurru, zure inguruan ez dakit festagirua baute duzun, aurrera? Hemen
lan itxeko jendiak gogoitxiaka. Hemen, Euskal Telebistakuek eta neu eta sakabo eta zeu, Imanol Artola. Kaixo, Gabon, kuadria, ze moduz? Ondo, hemen gauz. Gasteiztarrak eta nongoak. Gasteiz eta Baranbiokoak. Gasteiztar peto-petoak. Eta gaur ze pasako da, hemendik ja etxera zoze hartuta, listo? Ez, hemendik alde sarrera, pote batzuk hartzera eta ikusiko da beze gertatzen Ea ze giro dagoen hemendik Gasteizetik. Baranbio, giro oso ona, Gasteizen beti giro ona, baina karo, bihar ere giro edarra egongo da, zelaietan, zein gozu, ze plan dakazu, Bixerko? Ba, talo bat jatera Joan Armentiara. Osea, jugo zari, zelaietara, bakarrik talo bat jatera eta jazta? Bueno. Zagardo bat, talo bat, juerga pizkat. Eta mengo da borda ze muskue itzela, gustatzen jatzue? Ambientazo. Claro, zeu esari agertzen joten eta hola, no? Pues, gu ikustera eta gero ja juerga botatzera. Animatzera. Hori importanti da bizitza honetan, baina baten urten zari, ala familiako bat, o laguntxon bat urten da. Ikastolan. Ze ikastetxe? Abendainon. Ostras, Abendaño! Bai. Claro, nik inabazan praktikak Arantzabelan. Bai, beitu, faltazet eskola hori lan iteko. Neu beste batzuta ibiliko naz, baina, bueno, irukote bat sorteon, gozatu, horrek zuen lagune diez, bai, ez da? Kaixo, ze moduz, kuadria handi bat agorti, bai, bueno, bat eta iru da gora Gasteiz izango dugu. Bai, bat, bi eta iru! Gora Gasteiz! Ederki ba, Egoitxurruka hemen inguruan giro ederrean murgilduta, giro eder hori oraindik eta are eta ederrago bihurtuz, eta hemen ikusten dituzue, Jaun Andreok lehen esaten genizuen, gainerako elkarteak bidean zirela, eta ari dira, holtza gain horretan, euren tokia hartuz, alaia aldapa amairu bat, arabarrak azkenean burduntzi, bustintzuri, kasino artista, Zeledon, hortxe ikuste dituzue guztien banderak, danok bat, gardelenea, irrifarrea galdu gabe noski, hortxe kantinerak eta kantinera burua, Gasteiz gain, Gazte bizkor, Gasteizko 21 bat, gure kabia, Kakiturri, Kikilixalda, Kukubarre, Landatxo, Losalaba, Mendiolakoak, Zuta Jai, Txoritokieta, Zaldiarain, Zapardiel, ari direla esaten genizuen moduan guztiak ere holtza gain honetara igotzen, asko dira eta ondo antolatu beharra daukate, inor kanpoan gera ez dadin, eta oraintxe gaueko 12 eta 9 minutu diren honetan, zuzeneko irudiak Jaun Andreok 2026ko San Prudentzio egunari hasiera eman diogu, lehendabiziko minutuak ditugu ok. Gasteizko San Prudentzio egun handi honi nola ari zaizkion ematen ari gatzizkizue eskaintzen, bertako provintzia plazatik, holtza gaineko irudiak hauek, plaza ere jendez lepo, guztiak ere festa gozez, gaurko gauerako eta biharko plana ere batek baino gehiagok gure txurru maiteari adierazi dio, programa ere zabala eta oparoa, orain hemen elkarte desberdinen saioa izango dugu ikusgai eta entzungai, hemendik 21 minutura, Arka plazan, Jose Luanaien kontzertua, kontzertu historiko hause ere, eta orain hasi berri den apirilaren 28. honetarako ere, egitarau zabaleta oparoa izango dugu, goizeko 9:00, hemen provintzia plaza honetan bertan, San Prudentzioren 8koa 12:00, Biznietos de Zeledon, danborra da, Ahate Iturrian hasi, hirigunea zeharkatu, erdiaroko hirigunea ere bai, eta Ahate Iturrian amaituko dute, arratsalde partean lehendabiziko orduan 5:30 6:30 bitartean aur danborra da, provintzia plazan hasi eta bertan amaituko dena, inguruko postakalean, plaza berrian, eta Andre Maria Zuriaren plazan ibili ostean, pixka bat beranduxeago, 7:04 gutxiagotan, provintzia plazan bertan, hementxe bertan, Disko Famili ikuskizuna,
eta programa zabal horri gero jarraipen emango diogu, baina berriz ere Txurru, zurea daitza aurrera nahi duzunean. Claro, falta jakun kuadrian beste 150 esan dabe, eta Txurru, gu zer? Amen dauz. Kaixo kuadria, Gabon. Kaixo, Gabon. Lako ambientazuak azuen Gasteizen, Bai guztiz. Ze plan dakazue gaurko, zein gozue? Juergar pizka bat, Vale. zerbait hartzea eta disfrutatzea. Claro, baina ez dakit guardazola bekarri dozue, bai, por si acaso, claro, etxir, ez dakit beste Euskal Herriko txokuetan zelan dakazue, baina momentuz ateri dauta ondo. Baina, claro, biser, ez dakit ze mondaben, lainuek, botako dauzo zer, ze plan dakazu biserko? Bueno, egia esan da, Gasteiz izateko beti izan ditugula horlan guraldi euritxuak eta, baina, bueno, printzipioz betiko plana, dela 11 inguru 12 inguru joatea Armentiara, bertan bazkaldu. Abuelotara jolastu, balas loka! Berak esan dozta hartola, baina Txurru nik berba ez dut, eta ikusi momentu zuzeneko zera etortzen da. Animatzen A ber, direla, animatzen diez. Zein gozue bisara, ze plan dakazue? Bihar goizean daukagu bolo jokoa. Bai baina beti itxe dozue normalian o zelan juten da asuntua? Malan egiten da, bueno, Interpueblo eta gero goizetan San Prudentzen egiten da boloak be bai. Txapelketa moduko bat edo, esan profesional bat. Bueno, profesionala. Bai, profesional bat. Bueno, ekipo sorte hon, disfrutatu egune, kaba, dana, neu biser behandik ibiliko naz, beraz gozatu, eta hau San Prudentzio, mila esker. Hau bai, agur. Ederki ongi asko jaso ditu Txurruk bai hemen bildutakoen iritziak, biharko planak, bueno, biharkoak ez, gaur hasi berri dugun egunetakoak, eta adi hemen bildutako elkarte desberdinak ere prest dira eta hemen txeda. Guztien buru, Leire Betolaza danbor nagusia, lehen da biziko aginduak emateko prest, San Prudentzio retreta, alaxe. Ikusten duzuen moduan, aurrez Ametza eta Okerrak elkarteek hasi eta buka erretretarekin eman diote euren saioari, eta elkarte guztiek ere alaxe egin dute. Begira zeinen irudi ederra, Provintzia Plaza, jendez bete-beteri dugu Oholtza Gainorik koloreztatua eta eraikina bera ikusi ezazue galaz jantzi eta balkoi nagusi horiek, oial horiekin, arkiztapen bereziarekin, itxura dotorea gaua ere lagun dugu, ateri da une honetan, Ozberoa ere 14 gradu ingurukoa, beraz batera itzakiari gabeko festa gaua. Adi, Arabako martxa.
Arabako martxa entzun dugu, hemen musikariak, Xavier Morazak zuzenduak. Lehen ikusi duzue, Leire Beotolaza Montoya bera da danbor nagusi. Txapiri erreleboa hartuz geroztik berak zuzentzen ditu hemen bildutako elkarte guztiak. Aurten estreinekoz danborren arduradun ere Josu Ruiz de Oña Mora da. Upelen buru berriz Luis Angel Justo Azkue, hause Raimundo Txarriegiren diana, hemen Gasteizko danborra da bezala ezagutzen dena. Amaitu dute diana eta Txorro, baduzu inguruan beste norbait ez da? Batzuk bai, osea, guztira bat, 2, 3, 4, 5, 6, bi aizpa, Imanol. Bai. Bi aizpa, eta bi aizpa, eta nu bakarra kieto para. Kaixo neskak gabon. Kaixo, gabon. Holan da, ez da, bi Xabi, holan Bai. urten da, baina zesari, kuadriakuek laguneko zesari. Bai. Eta, bideo batez, importantia, zeuen aitxa, handa guala. Bai, tokatzen Zer handitzen da? Raul Lete. Raul Lete, eta Raulek zeba denbora egonda entrenatzen, azkenengo denboran. 2 hilabete egonda. Eta gustauko jatzuen egunen baten dantza itxie, hor goizan hau Bai. Bai? Bueno, Estandartearekin, bai. Plana izango da, dantza itxie, bai. Baina, zein gozue gaur gabien? Gaur parrandan atera. Aste guztixe, libre da kasulako? Bai. Hemen festa da, aste guztia eta gaur parrandan. Eta bihar, ze pasako da, zein gozue? Bihar Armentiara igoko gara. Bihar egun osoan zehar. Hola, txur bai, hola. Mua, agur guapa, agur. Bihar egun osoan zehar Armentiara pues, igotzen gara. Bai. Eta sagardo ataloak eta txoripanak pues,
jaten ditugu. Imanol, ze ondo eta, gehu hemen lanien eta honek bize Bai, parranda gizona, jugodi ez dana batera. bai, Bueno, gizona. hemen dau dikotomia txiki bat, karo, honek diez batzuk. Alabesekuek eta beste batzuk Real Saliak. Esango du bat bita hiru eta esan guro zuena. Bai. Bueno, mi atleti salienaz, baina bueno. Bat, bita hiru! Hori da morea hori, Gasteizko baltsa oraintxe eskaintzen ari zaizkiguna. Gasteiz Bals dotore honekin azken doinua eskaini digute, hor ikusten ditugu banderadunak, Maioreten buru Elisabet Ogaiar Sandoval, bere taldea osatzen duten guztiak ederki asko zuzenduz. Eta oraintxe, Jaun Andreok, gauerdia pasaden ezkeroztik 25 minutu dira, San Prudentzio egunaren lehen da biziko minutuak hauesek eta festa giro bete-betekoa dugu ba Gasteizen eta lehen txurrulankideak elkarrezketatutako guztiek argi eta garbi esan dute gaur gauba luze joko zaiela eta biharko eguna ere gehientsuenek Armentian egiteko asmoa dutela. Armentian ez da ez festa girorik faltako, goiz osoan zehar, Trikitixa eta adi hau txuntxun egunaren martxa da eta
Jose Mari Bastida, Txapiren Giljon egunaren martxa, oraintxe entzun berri dugun hau, eta lehen esaten genizuen, apirilaren 28a San Prudentzio eguna Armentian oso modu berezian ospatuko dela, eta egitaraua ere noski berezia oso. Goiz osoan zehar lehen esan dizuegu, trikitixe izango da bazerretan, Kalejira Bluesen eta nesken batzordearen eskutik, goizeko 11etan berriz, prozesioa, Basilikaren kanpoaldean, eta ondoren meza, eguerdiko 12etan ohorezko aurreskua, 12 zelaiak euskal dantzak, 12 3:30 bitartean, Aranangelu fanfarrearen saioa, 12 ordu bata bitartean aurrentzako jolasgunea, Kiki eta Koko pailazoen eskutik, 12 3 bitartean puzgarriak, 12:30 herrikirolen erakustaldia, 6etan zelaiak, Txapela Brabaren kontzertua, eta 9etan zelaiak, Aldaia Larreinen kontzertua, eta adi omenaldi unea dugu eta hause. Eta aurten nor omenduko, eta hortxe iruditan duzuen Angel Mari García Briñas, gotzon ez izenez ezaguna dena 40 urte baino gehiagoan atera da danborrada honetan, beti irribarrea ahotan duela, bera izan da orain artean danbor nagusiaren eskuin eskua esango genuke, Aldapa elkarteko kide gotzon, hor ikusten duzue, oso besarkada unkigarria, Leire Betolaza eta Josu Ruiz de Oñamorak koldori eman dioten hori. Josu Ruiz de Oñamora da injustu ere errelebo hartu diona. Eta Leire Betolaza berak argi eta garbi esan du. Izugarri lagundu diola gotzonek bere eginkizunean, eskarmentu hondiko gizona izaki. Hortxe, unkituta. Eta ez da ez gutxiagorako sekulako lana egindako gizona da danborradaren alde. Eta ez helduen danborradari dagokionez bakarrik, gaur danborradan ere bai, beti laguntzeko prest, antolaketa lanetan, ardura lanetan, eta ongi baino beto merezitako omenaldia ari da jasotzen. Ustekabeko omenaldia gainera ez zuen, berak uste berari zegokionik nolabait ziria sartu diote, beste lagun bati egingo ziotelako antzen gizona, eta azken orduko ustekabeko zorionekoa beretzat oraintxe bizitzen ari den hause. Angel Maria García Briñas gotzon omenaldi beroa jasotzen elkartekide guztien eskutik, eta badirudi zuzendari makila ere hartu eta zuzentze lanetan ariko dela gutxienik ondorengo doinuan, ea bazer eskaintzen diguten. Unkituta gizona, begiak pustita ditu. Ez ezatela azkarregillo ari zei esaten. Bere taldekidei, ea zer eskaintzen diguten. Malkoak lehortu, besoak gora, guztia prest da.
Angel Maria García Briñas Gotzonen eskutik, ondorengo doinua. Jotzeko, ea ba. Une batetik bestera hasiko dira musikariak. Ingurutxoa. Hauxe izan da ingurutxoa, Angel Mari García Briñas Gotzonek zuzendua. Ikusten duzu unkituta bera eta baita bere kide guztiak ere goizeko ordu baterako 21 minutu gelditzen dira, gotzon eta gotzonez baino baduzu alboan zuke beste norbait, ez da txurru aurrera? Ez dakidana da, Imanol, oin dela zenbat urte izin zeu selektibidadia. Neu ja, urte batzuk bai, ez da? Bai, nik ere bai. Zeue bai, ez da? Bueno, kasu enten, generazio honek ja laster ingo dau. Baina, bueno, momentukuen, ez kaixo, gabon, ze moduz. Zelako planazo gaurku, ez da? Bai, oso polita guztia. Bueno, zein gozue, amendik urten, eta nora zoi ezie? Bueno, segurazki kutsira jango gara, volta batera, eta gero ez dakigu, parranda hortik. Neu hemen ikasten eguenian magiz, pasatzen aban denbora gehiago kutxin, unixan baino, tamete digo. Baina, bueno, eta bizarko planan eskak zein gozue? Armentiara jango gara, talo bat hartzera, eta... Bai, kalimotxo batzuk, eta volta bat. Baina, azte guztixa libre dakazue, jai dakazue? Bai.
Hola, bai. Por cierto, zapatu hontan, Euskal Derbixa dakau, Deportibo Alavés eta Atletiken artekue. Karo, hamen dauz, 3 Alavés sale eta Atletik sale bat. Bueno, bi, claro. Porra bat, ze pasauko da? 1-0 Alaveserentzako. 2-1 Alaveserentzako. Ni 0-1 uste dut. Bai, 2-1. Bueno, baina hori bai, baina Alavesek pasatzen eta mantentzen lehenengo mailan, por supuesto. Aupa Alavés. Hori bai, 1-2 eta esan guro zuena. Aupa Alavés o Atletik, bai. 3-2, 1. Aupa Alavés! Aupa, hori da umorea hori. Bai horixe, festagiroan murgilduta. Hemen dauden tambor jole, upol jole, bandera eramale. Plazan bilduta dauden ikusentzuleak, txurruren elkarrizketatuak, txurru berare bai. Eta geu ere, gozatu ederra ari gara bai hartzen. Oraintxe goizeko ordu baterako 19 minutu eskas falta dira. Hartu du berriz ere aginte makila gotzonen eskutik Josurruide Oina Morak. Gotzon itzuli da. Berriz ere aurten Upellole xume postu horretara. Omenaldi unkigarria jaso eta berriz ere bere tokia hartzen. Eta festak hemen ez duela etenik Jaun Andreok. Ea zein den Betolaza Andereñoren agindutara eskaintzen diguten doinua. Hauxe da. Tomás Acebal, El Pala. Esan bezalaxe, Tomás Acebal, El Bala, Jose Mari Bastida txapik moldatutako onraitaren doinua, oraintxe entzun berri dugun hau, goizeko ordu baterako Jaun Andreok 46 minutu gelditzen dira. Barkatu, 16 minutu gelditzen dira oraintxe. Gaueko 12 eta 44 minutu ditugu. Zuzeneko irudiak dituzu hauek Jaun Andreok Gasteiztik. Begira ezazue, festagiro bete-betean, umorea ez da falta, maitasuna ere ez da falta. Horixe da San Prudentzio festaren muina. Musikarekin batera noski. Eta laster batean, urrengo doinua eskainiko digute. Leire Betolazaren agindutara dodenek, Tolosan inauteriak ari garen zuten Jaun Andreok.
Tolosako doinuak hemen Gasteizen San Prudentzio egunaren lehen minutuotan Tolosan inauteriak entzun dugu. Oraintxe gaueko 12:57 minutu dira. 13 minutu beraz goizeko ordu baterako San Prudentzio egunaren ospakizunean erabat murgilduta. San Prudentzio Arabako santua, lehen datuek diotenez, Arabak 1654 urtean izendatu zuen San Prudentzio, bertako patroi, naiz eta Gasteiz hiriakia 2 mende lehenago, 1483an jada gurtu eta ospatzen zuen. Nola nahi ere, Arabako batzar nagusiek San Prudentzioren patroitza 1688an onartu zuten ofizialki. Santuari buruzko idazkiek diotenez, adi, geuria da eta ari gara da entzuten. Geuria data Euskal Herria horixe da eskaini diguten doinua, eta esaten genuen San Prudentzioren santutza hori patroitza hemen Araban eta Gasteizen ez dela atzo goizekoa, eta bere historiari dagokionez, bere biografiari dagokionez berriz, idazkiek diotenez, 6. mendean jaio zen, Gasteiztik oso gertu dagoen Armentia herrian, hain justu ere gaur santuaren jauregia deitzen dioten, eta mendibe izeneko mendiskan kokaturi dagoen etxean. Prudentzio, pader edo eremita izan zen, San Saturiorekin batera Duero ibaiaren ertzean, zori ondoan dagoen Peñalbak, Kobazuloan, eta kondairak dioenez, bere mantu gainean, ur gainean zeharkatu omen zuen Duero ibaia. Adi, Alabesen ereserki ari gara eta entzuten.
Alabez! Bertako taldea azke partidua Mallorcari irabazita Arnasa hartuta, 36 puntua, 6. sailkapenean eta pentsatzen dut, hemen Alabez pozik daude bezala Sentxurru, zure alboan daudenak ere alatxo izango direla. Bai, baina neuk esan behar da, ni pizkatxar bat topatzen doanean laletz, eta gainera lekitxar bat, Ainoa, hau ez da normala, Neure programa duan ez da normala, hau ez da normala. Zemuz... Ondo. Baina, zeu amezabiz ikasten, o lanien, o... Ikasten hau. Zelan bukatu oso hemen? Maitxasuna. Ai, Artola, maitxasuna. Gero, esaten da Euskaldunak soso batzu gazela. Hau minimo saskiboleia jokatzen da. Alex, Gabon. Noski bai, saskiboleia ditzen ez. Zein konkista guan, zein? Bera ni hau. Ainoa. Ez, baina bueno. Baina, azkenien, zer bat daroia zu elkarrekin? Asko? Zebez, urte bat. Bueno, urte bat. Imanol, urte bat asko da bizitza honetan, hori bai. Bueno, zer plan dakazue gaurko, bikote? Zebez, kuadriakoakin huelta bat emon, da... Jose Lorenaico kontzertura jutea. Ni normalien hau akostumbraute mikroea me jartzi, oin? Bat oso goizen. Alex, zer plan dakazu bizarko? Jungo gara Jose Lorenaico kontzertura, bizkat eta gero jatxera. 1, 2, 3 eta Aupa Gasteiz! 1, 2, 3, Aupa Gasteiz! Aupa Gasteiz eta Aupa Erretreta! Jaun Andreok, Erretreta doinua entzun dugu, elkarte desberdinek hasi bezalaxe eman diote amaiera euren saioari, eta hemen Probintzia Plaza honetan holtza gainekoak eman beharrekoak Jaun Andreok, eta hemen digutxira erretiratzen hasiko dira, holtza gain horretatik, begira ezazue Leire Betolaza, hemen inguruko bere kideak agurtuz, guztiak ere unkituta, barrutik bizi duten festa da San Prudentzio, eta nola ez, hemen holtza gain honetan, zuzeneko saio honetan parte hartzea ohore handia da, noski, eta hor ikusten dituzue unkituta, pozak txoratzen, guztiak elkar agurtuz, badakite bai bizi pozgarri direla hemen bildutako guztientzat, baita geuretzat ere, eta zaudenten tokitatik zaudetela ere, zuentzat ere alatxo izango delakoan gaude. San Prudentzio egunaren lehen minutuok guztion ahogo zagarri bilakatu dizkigute hemen bildutako gizon emakumeok. Begira ezazue, besarkadak, musuak, desiorik onenak elkarri luzatuz, San Prudentzio egunaren hasiera honetan. San Prudentzio lehen hasigatzizkizue esaten, 6. mendean jaiotako gizona dela, pasa dira bai mordoska bat urte, eta bere itzala ikusi besterik ez da, sekulakoa da hemen Araban, eta baita noski bertako hiriburuan Gasteizen ere. Hortxe dira, holtza gain horretan, bertako lanak amaituta bai, eta laizter kaleetan barrena jarraituko dute hemen giroa alaituz. Gaua hasi besterik ez da egin, hemen bildutako kide hauentzat guztientzat, egunak ere noski luze joko du hementxe Leire Betolaza. Datorren urtera arte, horixe da bere agurra,
desioa, alaxe izan dadila, bai horixe. Datorren urtean berriz ere hementxe izango dugu zita. San Prudentzio bezpera eta hasierako minutuotan. Eta hor ikusten duzue erretiratzen nola ari diren. Erretiratzen ari ez direnak, hemen bildutako Gasteiztar eta Arabarrak dira. Baian Andreok, geuk ere datorren urtera arteko agurra luzatu behar dizuegu hemendik Gasteiztik. Zuzeneko emankizuna eskaini dizuegu, lehendabizi erretreta doinuekin, 9:00 10:00 bitartean, ondoren 11:00 hasi eta ordu terdiz. Hementxe gozatu ederra hartuz, erretreta eta gainerako doinuak entzunaz. Geure kontakizunari amaiera eman behar diogu, horrelaxe, eskerrak emana zuei guztioi, eta txurru, zuri ere bai noski egindako lan bikainagatik. Hombre, Imanol, neukeixe aguanta honeke, goizeko 3 laurak arte igual, bueno, ez dakit ETV-ko ekipuak zesango eban, baina, bueno, niretako plazerra da, bizar lana be dekogulako, eta zelako plazerra zeurekin barriro be lan itxie, entzutie, etxeko bai patxo handi bat, bizar ETV-in ikustengaz, eta hurrengo urtera artea pasuek, agur.